Egoitza berri honek udalerriko irakaskuntza musikalaren eskaintza sendotzea eta baldintza honetan ematea erraztuko du. Eta hala ere, elkarteentzat, musikarientzat eta artistentzat baita ere parte hartzeko gune berri bat sortuko du. Zimarratu nahi dut, azkenengo hau, herriko eragiekin, elkarlana eta beste aliantza batzuk bilatzeko tresna ere badala musika eskola orokorrean, berria eta musika eskola zaharra baita ere. Zentro honetan, eskaera gehien duten espezialitateen eta irakasgaien eguneroko eskaintza iraunkorra emango du. Besteak beste, piano, gitarra, bibolin eta zeharkako txirularen heziketa musikalarena. Bestalde, kontrabasuzko eta perkusiozko klaseak instalazio berrietan soilik emango dira, eta talde musikal nagusiak ere bertan eramango dute aurrera euren lana. Gainontzeko espezialitateak txandaka emango dira bi egoitzetan.